hartu zienez, pare bat gerlari latzi, ezpata erosi zuen eta armadura jantzi. Azaletik urdinera, 2 zentimetro distantzi, ari zegokion oro, haunditasun ta garrantzi. Pare bat izerdi saio, ta pare bat negarrantzi. Armadura erdoildu da, ta azalera itxatxi. Orain ezin du laztandu, ta poemarik idatzi. Gizara joak ezin du, bere azala erantzi. Ezpata zorrotza beren, beso laburren luzapen, besteak zauritzen ditu, bera zauri ez dezaten. Naiz eta erasoetan, minik ez duen jasaten, zenbat denbora musurik ez diotela ematen. Beldurra hari da bere, armadura pea jaten. Lakuko dordoka bat behin alegindu zen esaten. Naiz eta kartzela askoz, hitz egin elko diaten. Zaila da azala baino, estuagorik izaten. Ez mugi, biluztea erabaki du eta jarri da urduri. Pieza bat kendu du lehenik, eta gero kendu ditu bi. Askatasunak beldurra ematen digu batzuri. Usaimenak seinalatu ditu 6 larrosa zuri, eta berak atzaparra luzatu die 3. Atzean zaste egin du